Bihotza.info. Urtez urte ikusten ari gara, urtero urtero, 10, 12, 14 istripu sortatzen direla errepideetan, eta urten, zoritxarrez oso fuerte hasi da. 4 istripu izan du ditugu hilabete eskas batean, eta guk beti esaten dugu, istripu batean txapa asuntoa bakarrikan izatea edo hildako bat egotea, azken finean suerte kontua da. Eta ezin deguna da onartu, oraindikan ere horrelako istripuak eta horrelako arriskuen aurrean estatuak ezerrez egitea. Hemen azkenean hitz egiten ari gara, 4.000-5.000 herritarrek biktima potentzial bihurtzen dituela dispertsioak. Argi utzi, istripu hauek ez direla kasualidade bat, baizik eta fortzatutako istripuak direla. Askotan entzuten dugu, baina istripua da, eta istripuak edozein pasale zaioke, bai noski. Baina Sevillan izan den istripu hori, horrek, ez kotxe horrek, ez da senidoiek ez lukete Sevillan egon behar. Egia da, Frantzian gaur egun 1989 gerturatua izan du dela Mondo Marzan eta Laremez dango espetxeetara, oraindikan ere 1.41 ere dispertsatua jarraitzen du, eta horiek ere hurbilduak izan beharko dira, baina Espainiaren kasuan askoz ere okerragoa da. Egia hitz egiten, 210 presoetatik, 1.60 gora, 600 eta 1.100 kilometro tartean jarraitzen dutela. Egia da, gerturatze batzuk, hurbilketa edo, traslado batzuk eman direla, kilometroa murrizten, eta noski, bai preso horientzako eta bai senide konkretu horientzako aldea ikaragarria da. Algezirasea jun edo Burgosera jun ez du zer ikusirik, ez ekonomiko aldetik, ez istripuen arrisku aldetik, ez da psikologikoeki ere sufritzen dugun guztiarekin. Gertuago egoteak hobetzen du, baina zenbaki orokorrak begiratzen balin baditugu, mugimenduak oso oso eskaxak dira. Ez dugu ulertzen ze arrazoi dagoen oraindikan ere presoak ez daitezen Zaballan egon. Guztiak. Oraindikan dispertsioa ez da amaitu. Ez da amaitu. Eta oso erreixa daukaten nahi balima dute amaitu. Beraiek eraman zituzten bezala, estaduak eraman zituen bezala, hainbat espetxeetara, ekar ditzala segituan Zaballara. Espainiar gobernua mugitzen hasi balima da hitzetan gehien bat, ekintzetan baino gehiago, da euskal gizarteak bultzatu duelako horretara. Euskal gizarteak kalera ateralako, euskal gizarteak oso argi dauka honekin amaitu nahi duela. Eta honekin amaitzeko presoen gaiari soluzio bat eman behar zaiola. Eta horrera ikusi ditugu aurrera pauso asko. Euskal gizarteak eman duen bultzada hori dela eta bai Eusko Jaurlaritzak, bai Nafarroko Parlamentuak exigitu egin dio Espainiar gobernuari hurbilketa horiek ematea. Preso gaixo larriak askatzea, 70 urte baino gehiago dituztenak askatzea, eta graduen ibilbidea ere bermatzea. Baita Euskal Herriko sindikatu guztiak ere bat egin dute. Osea, aurrera pausak ematen ari gara, baina falta zaiguna da gauz horiek gauzatzea. Sufrimendu guztiekin amaitu behar balin badugu elkarbizitza horretara iristeko, hor argi daude bi gai gelditzen direla jorratzekoak, badela presoen gaia, lehen aipatu duena, baina biktimen gaia ere jorratu behar dagoela. Eta hor, bai ikusten degula, garrantzitsua izango litzatekeela elkarlan bat egitea eta biktima guztien artean hizketaldien bitartez eta lortzea aurrera pausoak ematea. Noski momentu gogorrak aurkitzen direla bata bestearen aurrean jartzen eta bestearen sufrimendua entzuten duzu momentuan, noski empatia dagoen heinean mugitu egiten ditu zure barruak, baina denek oso positiboki baloratu izan dituzte orain arte egondu diren horrelako bilera elkarrizketa. Ikuste eta euskal gizarte osoan elkarbizitzari begira izaiola pauso importanteak ematen, eta beste gauz oso importante bat ere ikusten egun azkenen hilabeteetan ere, bai presoen gaia eta bai biktimen gaia elkarbizitzari lotu zaiola.